Erreferendumak legeztatzearen aldeko kanpaina abiatu du Gure Esku Dago plataformak. Iragan igandean egin zuten Aiaraldean ekimena abiatzeko ekitaldia Oletako zelaian. Datorren asteburuan aldiz, kanpainaren aurkezpena zuzeran ikusteko aukera egongo da Laudio eta Murrion. Etorri gara eskerrak ematera Gure Eskuko hainbat eta hainbat talde baia da honetakoei egiten ari diren lanagatik, eta bide batez, baita be, eurekin partekatzera datozen hilabeteetan zer nolako klabeak izango ditugun eskuartean, eta baita be klabe horietatik pixka bat eratortzen diren ekimenak. Eta alde hortatik aipatu dugu 11 gararen ekimena berrartu egiten dugula. Gogoratu behar da martxoaren 11an aurkezpena egin gendula, baina gero justu itxialdia etorri zan eta dena bertan bera geratu zan. Eta apurka orain aurrera goazen honetan, nahi izan dugu berriro sinadura bilketa masibo horri beste bultzakadatxo bat ematea. Beraz, asmoa da hori herriz herri, eskualdez eskualde eta honelako ekimenetan, hau da Gure Eskuko taldeek eskatzen duten leku eta momentu guztietan honen berri ematea eta jende animatzera, hain zuzen ere, irubebikoitz 11gara.eus bitartez, sinadura digital baten bitartez, euren sinadura ematen, hain zuzen ere, erreferendumak legeztatzeko nahi dugun zeregin horretan. Beraz, hori izan da, holan nagusiki, gaur honen berri ematera etorri garena. Aldi berean, aipatu dugu urriaren 31an ekimen kultural eta politiko bat izango dela, eta herriz herri streaming bidez ikusteko eta jarraitzeko aukera izango dela. Eta hor, 40 minututako ekimen bat antolatuko dute, eta gero ekimen politiko bat ere izango da. Eta bertan, bospasei lagunek, 11 gara osatzen dugun bospasei eragileok parte hartuko dugu eta hitz egingo dugu pixka bat 11 gara zergatik eta zertarako datorren. Hau da, elkarlana sustatzera, auzolana sustatzera eta benetan herri proiektu honi auspoa ematera.